Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Aste berri bati hasiera emateko prest gaude, baina aste buruari erreparatu nahi diogu. Ahotsa akurratuta beste behin martxoak 8an emakumearen nazioarteko egunean kaleak hartu genituelako. Atzo beste mundu bat feminismotik lelopean mobilizazioak egin ziren Euskal Herriko herri eta hirietan. Emakumeon eskubideen alde borrokatzeko. Oraindik asko dagoelako aldarrikatzeko entzun hau. Genero berdintasun osoa gutxienez hemendik 50 urtera arte ez da lortuko. Hori da EIGEren genero berdintasunaren Europako Institutuaren azken genero berdintasunaren indizeak dioena. Hogeita 7 adierazletan oinarrituta indiziak eguneroko bizitza definitzen duten 6 dimentsio nagusiren jarraipena egiten du: lana, dirua, hezkuntza, denbora, boterea eta osasuna. Gainera, arlo guztiak hartzen dituzten beste 2 eremuera aztertzen dituzte: indarkeria eta desberdintasun intersekzionala. Txostenaren arabera, emakumeek gizonen urteko diru sarreren 67% irabazten dute. Horrek esan nahi du, bataz beste 15 hilabete eta 18 egunez lan egin behar dutela. Urtebetean gizonek adina irabazteko. Okupazio segregazioak eta lidergo postuetan dauden emakumeen kopurua askoz txikiagoak ere genero arrakala zehazten jarraitzen dute. Hala, emakumeek gehiegizko ordezkaritza izaten jarraitzen dute gaizki ordaindutako eta gutxietsitako sektoreetan. Eta gizonak dira nagusi goreneko postuetan. Baita emakumeak nagusi diren industrietan ere. Garrasi batek egan irtetzean aste bakoitzeko minutu bakoitza hildako aizparen minaren oroitza alaba emazte ama naiz neskato ezaztu izenan izan zirelako grebara joaten. Denborari dagokionez, txostenaren arabera emakumeek gizonek baino denbora gehiago ematen dute etxeko lanetan eta ordaindu gabeko zaintza lanetan. Eta horrek denbora gutxiago uzten die gizarte eta jolas jarduetarako. Haze sorpresa. Boterearen eremuan Europako txostenak erakusten du indize honek aurrerapen nabarmenak lortu dituela, baina aurrerapen horiek gora bera Europar Batasuneko 2024ko autoeskundeek atzerakada ekarri zutela. Izan ere, 1979tik lehen aldiz, Europako Parlamentuko emakumeen ordezkaritza 141-tik 139ra jaitsi zen. Era berean, 6 estatukidek baino ez dute lortu genero oreka parlamentuko ordezkaritzan. Hezkuntzari buruzko atalean EIGEren txostenak adierazten du hezkuntza mailan aurrerapenak egiten diren arren irakasgaien aukeraketan genero segregazioa oraindik ere sakon errotuta dagoela Europar Batasun osoan. Goi mailako hezkuntza naiz eta emakume gazteek gizonak baino gehiago izan, laguntzako lanbideetara bideratzen dira, hala nola hezkuntzara, osasunera edo gizarte lanera. Joana, denboraren zama, uragazia edana, guztion alana, hobetu zoraina, garena eta ez izana. Eman, hartu, eskua, egin, utzi, lekua, ikus, senti, gure naia. Osasuna aipatu duzunez, hauxe da txostenean puntuazio honena lortzen duen esparrua. Emakumeak gizonak baino gehiago bizi dira, baina denbora gehiago ematen dute osasun txarrarekin. Gainera emakumeek ongizate mental txikiagoa dute. Neurri handi batean beste pertsona batzuk zaintzeko eskakizunengatik, zailtasun ekonomikoengatik, genero arauengatik eta osasun mentalaren babesaren inguruko estigmarengatik. Eta hau adibide txiki bat besterik ez da txosten bakar bat, beste mota askotako datuak eman genitzake.
Baina hori, aldaketarako bidean indarrak batu behar ditugulako, eta aldarrikatzeko asko dugulako, atzo kalera atera ginen eta behar den guztietan aterako gara. Baina kalera ateratzeko motibo gehiago ere baditugu gure herrian eta izan ditugu. Inigo, jarri abestia, ospatzera goazeta. Txarrenari honenan, atera diozu zaurietan musu, ezer ezean minari aurpegian, ezurrari egia. Aurrera altxasu. Ez bagenu izanen, dugun bizi grinen, ez bagenu arnasi. Altxasu hauzia delakoa amaitu da. Orain bai, ia hamarkada bat igaro da gau batean Nafarroako udalerriko hainbat gazteren eta bi guardia zibilen eta haien bikotekideen arteko liskarra gertatu zenetik. Eta esan daiteke hauzia amaitu delako azken zigorra. Julen Goikoetxeak etxean betetzen jarraitzen zuena. 2016ko urriaren 15ean ohar labur batek jakinarazi zuen gauez bi guardia zibilek liskarra izan zutela eta foruzaingoak 2 pertsona atxilotu zituela. Horrek hasiera eman zion ibilbide judizial luze bati eta benetako eskandalu sozial bati. Azkenik auzitegi gorenak urte eta erdi eta 9 urte eta erdi arteko zigorrak ezarri zizkien Oian Arnantz, Jokin Unamuno, Adur Ramirez de Alda, Jon Ander Kop, Aratz Urrizola, Iñaki Abad, Ainara Urkijo eta Julen Goikoetxeari. Agintaritzaren aurkako atentatua, lesioak eta desordena publikoa egotzita. Julen zen falta zena Soto del Real, Alkalameko eta Zabaiako espetxetatik igaro ondoren etxean ari zen kondena amaitzen. Taberna bateko liskar bat, jaietako gau bat, auzitegi nazionalean amaitu zen. Prozesu gogor eta luzia izan zen kondenatu ez gain, senidei eta sakanako herri osoari eragin ziona, eta lehen gutxitan ikusitako elkartasuna ekarri zuena. Eta gazteen inguruan sortu zen mugimenduaren erakusgarririk onena, Altsasu gurasoak edo Altsasukoak aske, Iruñak kolapsatu zuten mobilizazioak izan ziren. Handiena auzitegi nazionalak zigortu eta sarekada egin ondoren 2018ko ekainean. Hilaren 16an, 80.000 lagun inguru bildu ziren Iruñean, ez da justizia lelopean. Banik Euskal Herrian sekulako inpaktua izan zuen beste pertsona bat aipatu nahi dizuet duela 45 urte hilzelako Telesforo Monzon. Y esto lo digo en castellano para que me entendan todos bien. ¿Quién os ha dicho a vosotros que el gobierno vasco era fruto del Estatuto de 1936? Un gobierno que tuvo a sus exclusivas órdenes un ejército de 50.000 hombres, equipados por él, mandados por él, armados por él, dirigidos por él. Eso estaba Baionako Grenet klinikan zenduzen Telesforo Monzon Ortiz de Urruela bihotzeko baten eraginez 77 urte zituen eta kardiopatia arazoak zituen aurretik. Bere bihotzak kolpe latzak jaso baitzituen bere bizitzan zehar. Baina herri honetan tamalez behin baino gehiagotan gertatu den legez martxoaren 12an bere jaioterrian egin zitzaion hileta etzen lasaia izan. Polizia Espainiarrak hilkutxa senidei kendu egin zien eta tanketen artean eraman zuten herriaren omenaldia saiesteko. Hil baino urtebete lehenago Leireko monasterioaren aurrean Euskal Herriaren batasunaren eta askatasunaren alde azkereraino borrokatuko zela agindu zuen. Promesa bete zuen 1981ko martxoaren 9an bere buru eta bihotzean irrika berarekin hiltzen arte. Hartuta segi aurrera, lepoan hartuta segi aurrera, gazte bat lurrean argitu dugu, lore gorriz beterik golko bat. Burdinen artetik igesi dator, Euskal gazteriaren oiua.
Gaur entzuleok batzuei lepoak gehiago pixatzen die beste batzuei, baino astelena ez dakit, denentzat ez da berdina, baina denok dagokiguna lepoan hartu eta gaurko irratsaioa osatu beharko dugu. Astea ondo asteko Lander Kornago gurera etorriko da, eta sukaldean betidanik entzun ditugun esaldiak mitoak diren edo ez kontatuko digu. Nortasuna sarean jardunaldien edizio berri bat egingo dute aste honetan. Nola aldatu da komunikazio azken urteetan, nola eragiten die Davidei, zer da marka bat, Arkaitz Zukuntza eta Itziar Lamarka etorriko da. Eta Maria Jose Ibainezekin tartetxo bat hartu dugu Euskal Autonomia Erkidegoko dietista nutrizionisten elkargo ofiziala azken urteetan egiten ari den borrokaz hitz egiteko. Maite dutak prestitu guzuekin elkarbanatzeko eta esango nuke egun honi patata tortilla usaina hartzen dio dala. Baina tipularekin edo gabe, edo piperrekin. Bueno, gero hitz egingo dugu horretaz saioak hasi behar duela. Saioak hasi behar du eta tortilla patataren inguruan galdetu beharko digu Ane Gebarari. Berari gurekin izango dugu maite duten tartean berri oso polita daukalako kontatzeko. Entzuleok martxoak 9 ditu gaur eta astelena da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Jendea loda bil hemen, aizuen zuleok, esnatzen joango gara banan. June, Romatet, Ibarguren, esnatu... Goizeko seitan esnatu nahi. Bai, egoeti jaiki bota zara, jaiki zara, baina esnatu. Egin dute. Bai? Hombre, no. Goiuri zeizarandia, esnatu... Kaixo! Ui, sorpresa daukagu, Maigorostiaga Pozo, esnatu... Egunon, ostegulena, da gaur. Baizketan ari zeizten hau Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 1144 du, martxoak 9 ditu, goizak 10 eta 21 minutu. Eta gu lau gara, urrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko asmotan ongitorri guztioi, naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. diozu zaurietan musu ezer ezean minari aurpegian ezurrari egia aurrera altsasu ez bagenu izanen dugun bizigrinen ez bagenu arnasik haio ez baginen ez bagende kalean azaldu ez balira ez balit borobila munduko lurbira utziko bagenio bat izateari ez gandek ez sekula batera kantari neguak ernaldu du aritzen herria nezoratu da horren oparo urria Bai, tortu dizuegu, bai, poza eman digula, baina era berean sentitzen dugula nolabaiteko hau zapore gazigozoa amaitu delako nolabait altsasu hauzia, baina nola amaitu eta nolabait, bueno, betiko zapalkuntza
onartu eta maituta, elkartasun keinuekin geratu behar horrelako egoera batek bere amaiera duenean, eta keinuien artean ere, musikarekin horrelako kantu ederrak eta elkartasun kantuak ere eman zizkigulako Altsasuko auziak eta Espainiar estatuaren injustizionek. Noiz arte luzatuko itzateke gaba, goizero ez pagenu zure besarkada. Si descesen de tots, un poble mai vençut. M'adonaria a cantar cançons de llibertat. Neguak ernaldu du aritzen herria, noslatu da horren oparo urria. Goizeko 10:24 bakai kantu honekin gozatzen, eta era berean bagabiltzala pixkanaka gure maite dutei lekua egin nahian. Hementxe gure txatari begira jarriko gara, Goiuri, Gorka tope daukagu eta. Tope, esaten digu egunon, ole, egun honak gaur, patata tortilla, nik ia egunero jaten dut gaur, bai. Oso ondo, Gorka, agian hainbeste patata tortillarekin, patata horpeia geratuko zaizuko. Bai, ez da ezakigu hor kroketa beharrean patata tortilla jango dugula. Ez zait txarra iruditzen. Jarri du, nire herrian urretxun Altuve berri edo berritekoak onenak dira. Nire maite duta da, larun batean zederra bertso saioa, Lazkaon herriartekoa, Gora, Zumarraga, Urretxu taldea. Orain, ojo, apirilaren 17an, Zaldibi Tolosaren kontra. Herriarteko bertso txapelketa ari da. Jartzen du baita ere, atzo martxoak 8, Zeliada eta eguerdian Bermuz. Hori da, planik onena, Goiuri dauka, Goiuri dizintzaio barregurea sortu, ze bere bronkiak daude broma gutxitarako. Hori da, bai. Bronkak hobeto bromak baino. Eta azten da ez du egiten, baina hola... Bai, hori da. Biharmonik ez pare duzela. Hori da, ezin diazue barrerik eragin. Gaur dena gauza serioak. Vale. Nik gauzat esango dizuet, Gure entzulei askotan esan diegu, gure kroketak jateko leku kutxuna zein den Tolosan. Inoiz ere kontatu diegu, patata tortilla jateko nere leku kutxuna zein den. Bai. Eta hori da, Baserri taberna. Ai, pentsatzen beste batzela. Ez. Bai, nik oso garbi daukat. Baina, ez dauketana garbi da gaur Baserri taberna irekita egongo den. Eta zorotan irekiko duen, eta patata tortillarik izango duen. Baina patata tortillaren mundu egunean, nik uste dut garaiz direla festa bat improvisatzeko. Uste dut aste arteetan egiten dutela atxeden aldia. Benetan zalantza zenuen, Etxetzen nuen, Lainoa tabernako patata tortilla zen. Lainoa tabernak ere oso patata tortilla ona egiten du, baina beste gauza batzuk aukeratuko nituzke Lainoan. Eta Euskal Herri mailan? Ez dela, ez dakit, Zabaleta, Donostien Zabaleta tortilla, ez dakit ze, badaudela horla fabatu batzuk. Enuke nahi honekin gero jendea Euskal Herria guztitik Tolosara etorri eta Baserri taberna petatzea. Baina top 3 Euskal Herrian behintzat, esango nuke. Ez zu probatu, Baserri tabernako patata tortilla. Hiltzen ari da Goiuri zeizarandia. Entzuleok, aukeran, alduzuenean etorri eta probatu. Guemen gabiltza, saiatzen, ea lortzen dugun, gaur patata tortilla jatea Baserri tabernan, nizu. Maite duten tarteari egin barko diogu leku eta Junior Romateti barguren zuri dagokizu, ezkerretik hasita. Nik maite dut azkar badaukat, maite dut. Aspaldi ez duela ikusi June hain manga motxarekin eta bere tatuaje guztiak bere besotako tatuajeen euneko haundi bat ikusi egiten dela. Bai, gehiengo ikusten zaizkit gaur. Ze politak. Eskerrik asko. Nere maite duta da pixkat azken denboran edo azken urtean asko entzun da FOMOaren inguruan. Eta maite dut badaukatela momentu batzutan naiz eta FOMO hori euki bi aldiz pentsatu eta etxera joateko erabakian nahiko azkar hartzen detela edo esango nuke. Aste burontan sagardotegia euki dut lagunekin. Astigarragan bazkaldu genuen, por cierto, oso ondo jan genuen Artola sagartegian, izugarrizko bakailu ona atera ziguten,
eta handikan zuzenan Hernanira joateko erabaki hartu genuen, nazka ematen zuen Hernanik, zen gu iristen ere ginen eta gurekin batera zijoan zen, eske manifestazio bat izan ziteken, goreuntz zijoan jendetza ikusteak, bastante beldurre ematezun. Eta han ginela, taberna batean sartu, tal, handik atera, eta nik ikusten nuen hor, ez nuela egoen nahi, eta duela urte pare bat agian nire burua behartuko nuke hor egotera, lagunekin egoteako, eta ez galtzeko ezer, eta parranda batetik nola joango zara, eta dena delakoak, eta olakoak entzun berri da izan ditu, juno hendik ez da parranda hasi, nola joango zara etxera, ez nuen hor egon nahi. Eta gira esan, pozik nago, momentu horretan erabaki hori hartu nuelako, nekilako gainera urrengo egunean bestela nere belaunak kejatuko lidatekela, eta bai, Juleneko entxidatze ditan bezala, 98 urte baldin baditut, edo horrek esan nahi badu 98 urte ditu dala, pozik ditut 98 urte. Banik esango dizuet, konfirmatu didate, Baserri Tabernak gaur 11:00 irikitzen duela, eta Goiurik dion bezala, bihar dutela jai eguna, beraz, gaur, bigarren kafeko krua, patata tortilla jatera joango gara. Baserri Tabernako lankideren batek esan dizu, edo asko joaten den norbaitek? Baserri Tabernako arima egiturazkoak. Naiz eta patata tortilla ez duen berak egiten, hori ere esan behar dugu, pero hasiko gara itortzeak egiten, bai. Baina, bueno, dena familia giroan osatzen dute, beraz, dena ondo. Zein da zure maite duta, Goiuri? Begira, pentsatu dut, aste honetan, nire maite duta, egunero, emakume desberdin bati eskainiko dio dala. Gero, kexatu egiten zarete, beti maite dutezak, eta ekartzen ditu dela, maite dutezak izango dira, batzuk, baina disimulatuta, egongo dira, emakume batzuei maite dut eskinei diedalako, eta gaurko maite duta izango da etxeron, izen apuntatuta daukat, eta begiratu egin barut ondo esateko, Koral Cousorentzat. Koral Couso da futboleko arbitro bat, eta atzo eduki zuen partida bat futbol erregionalean, Atletico Karinenaren eta Monte Carloren arteko eskualdeko lehen mailako bigarren taldeko dueloa. Bueno, egia esan, futbolaz ez dut asko kontrolatzen, bosta xola dit ze mailako partida zen hau, eta zerari ziren jokatzen, lagun artekoa zen edo errege kopa zen, bosta xola. Kontua da, Koral lantxe joan zela lanera, bere arbitraje lanak egitera, eta sekulako irainak jasan zituela, zorra, puta, guarra, eta baita eriotza mehatxuak ere azkenean, erabaki zuen partida etetea, eta ez zuela jarraituko, eta Guardia Zibilari deitu zioten esateko futbol esparrutik ateratzeko laguntza eske, eta berak aktan jaso du dena, ez da? Eta orduan erabaki zuen partida etetea. Kontua da, Paco Ramo Aragoiko arbitroen batzordeko presidenteak, berak esan du, ni ez nengoen hor, baina sinesgarritasun osoa ematen diote elkargo kideari, eta gaitzetxe egin ditu horrelako jokaerak, baina non, bere aldetik Luis Nibelak, dala Karinenako klubeko presidenteak, esan duela dena gezurra dela. Inorketziola horrelakorik deitu, eta berak onartzen duela, bere afizioa foioneroak direla. Ez dutela inoiz indarkeria eragiten, eta ez dutela iraintzen, baino pixkat foioneroak direla, besterik ez. Eta gainera, esan du, Koralen gainean utzi du gertatutakoren erantzukizuna. Esan du, hartu dituen erabakien ondorioak bere gain hartu beharko ditu. Hau da, berak erabaki du arbitro izatea. Orduan guain, esaten dioten edo zer onartu egin beharko du. Kontua da, bideoak badaudela. Eta bideoetan argi ikusten dela ze gaizki tratatzen duten Koral Couso. Eta nola jendeak, afizioak, nola oihu egiten dion, eta nola behin erabakitzen duen partida eten egingo dela, eta badoazela, aldageletarako bidean,
nola gizon bat oldartzen zaion, eta gizon batek ia bere gainera joan nahi duen, eta pentsatzen dut gizon horren emaztea izango dela, gizonari berokitik heldu egiten diola. Eta pentsatu dut, emazte gaixoa baita ere, zure senarra horrela kontrolatzen, ze zure senarrak ezin ditu bere emozioak onartu eta oihu egin nahi dio arbitro bati, gainera edo zer gauza esaten. Oihu. Neri beldurra eman dit momentu horretan. Niri ere beldurra eman dit. Enaiz ez zertaz enteratu. Niri gaur goizean lehenengo bideoa atera zaitena sare sozialetan izan da, eta da, esango nuke lehenengo regionaleko, oso maila... Bai. Ez dira, jokatzen hemen, erregekopa bat. Aiko balia ere. Hori da, aiko balia ere, baina bai, are gutxiago, ez? Osea, zezeizea bizitzan tio. Gizona da, ziurrenik jokalari baten aita, eta nola saltatzen duen, bada pixkat, emakumeak ez balu heldu harrapatuko luke. Amorruz betetako gizon bada, eta nik gizon hori, eta hau beti ustezko eta horrelakoak esan behar ditugu, ze bestela salaketan jasoago duko, baina niri ez linduke harrituko gizon honek bere etxean indarkeria eragingo balu. Eta nik gehituko dut, eta honek lagun gutxi sortuko dizkit, baina iniz esan dut, futbolean egiturazkoa dau. Arazoa bada patriarkatua eta bada gizon hori, baina arazoa bada kirol horretan oso normalak diren jarrerak, eta denok futbolean bizi izan ditugunek. Besterik gabe, uste hau ere esan egin behar dela. Banik maite dut bi dauzkat eta azkarrak eta bixiak. Bata, asizara emakumea aitortza egiten eta etorri zait, gaur jango dugun patata tortilla egiten duen pertsonaren izena Ainoak egiten duen, ere ustez, Euskal Herriko patata tortillarik onenetako bat. Hori batetik eta bestetik nago oso pozik, ze batzutan behar da etxean zerbait konpondu behar duzunean horrek katakarak egitea. Eta nik nera matzan asteak, nire garbigailuarekin, arropa garbigailuarekin, reseteatzen dut, irikitzen da, jartzen dut martxan, erdizka, tira, talago batean esan zuen. Atea beste irikiko. Arropa barruan, eta labadorak aterik etzuela zabaldu nahi. Eta azkenik gaur teknikoa etorri da, esan dit konpontzeko pieza bat aldatu behar dela, eta beste irikitzea lortu du garbigailua, beraz arropa hori berreskuratuko dut, eta dena ondo. Baina bide batez gogoratu nahiz, esan dit, aizu barkatu. Zuek, lavabajiasak ere konpontzen duzu eta, da. Badaukat bat hemen duela 2 urte ura galtzen hasi zena, eta ez dut erabiltzen, etxean eskuz fregatzen dut. Begiratuko dut, esan, tuberia bada ikusten diot, hemen digari da galtzen da, eskatuko dut, eta lau sentimotan hau ere egingo dugu, diferentzia gutxi izan zazkenen badakizu, salida, eta horako gozak. Eta, pospozik, laizter etxean garbigailu eta lavabajia esan martxan izango ditu darako. Nire bizitzaren Mai Gorostiaga, pozu egunon? Egunon bai, etxean nengoen, eta esan de, maite du bat aipatu nahi dut gaurko programan, nahiz eta nire eguna ez da gaur. Eta hasi nahiz idazten eta esan dut, deitzen badegu protagonistari eta berekin itziten badegu, erresumen txiki bat egiten, spoileatu gabe, maite ditut ipuñak, maite eta asko goiurik esan dula, emakumeka, aipatu behar direla, bai edo bai. Maite dut Gasteizko López de Gereñu ikastetxea, eta izugarri maite dut Ane Guevara Euskal kontalaria. Zuk maite duzu Ane Guevara eta besteok ere maite dugu, eta egia esan, notizia ikustean denok hartu dugu alako poza. Emozionatu nintzen larun baten, jaso nuenean saretikan albistea, eta benetan emozionau, bai. Bai, aizue, pentsatu dugu gaur gauza edarra izan zitekela, aitortza hau eta poz hau, protagonista berarekin elkarbanatzea. Hemen Gorka Santestebane galdetu du Mai, eta zuk zer egiten duzu hemen, zergatik dago Mai hemen? Bain zuzen ere aitortza egin egin geniolako Ane Guevarari kontatu dizuegun guztiagatik, eta poza handia hartu dugulako Ane Guevara, egunon? Egunon. Zorionak. Eskerrik asko, bai. Merezita. Bai, kriston ilusioa egia esan. Justo moztu dut, ezaituzte entzun esan duzuen guztia, baina... Esan dugu oinarrian Ane Guevara ikusi genuenean notizia, emantzigula poz asko oso etxeko sentitzen zaitugulako, eta eta hemen asko maite zaitugulako, eta Mai Gorostiaga pozo gargo izan esan digunean. Aizue, banoa harat, deituko diogu Aneri eta esango diogu, eta
Bueno, eski gainera ze polita ikustea zu horpegi felizidade horrekin, zure izena dara Hombre, es que zelako eguna. Bueno, entzule guainek ez dakite zer iburuzari garen, Vale. Venga, zer kontatuko ane, venga, nahi pixka bat, a ber, López de Beren ikastetxea Gasteizkoa, bueno, espazio hor barruan azten dira, espazio ezberdinak emakumen izenekin, izendatzen, edo jartzen horrelako, bueno, kaleak esango balira bezala, eta bukatu zu historioa, Eta eskolako liburutegi bati, Ane Guevara liburutegia deitu diote, eta ninago zoratzen. Eta gu baita, zurekin batera. Bai, kriston ilusio egia, esan lagun batek deitu ninduen, eta berri hon bat jakin nahi duzu, eta hombre, ona bada, klaro, baiet. Eta bidali ziran plaka hori kale baten antzekoan, nire izenarekin, eta liburutegia. Eta broma da, eta ez jarri gara lekuak izendatzen, emakume guretzat garrantzitsuekin, eta zu atera zara, eta liburutegiak zure izena izango du. Eta iruditu zitzaidan iniziatiba superpolita. Ni albistea jaso nuenean, urrengo segundoan, idatzi nizun esaten, hau egia da zure urrengo ikuskizunaren ideiaren bat, da broma bat, bai, ez dakit, zan como que, bueno, gezurra dirudide ez dugu sinisten, ez horrelako albiste honak bizikaren munduan, eta albiste oso polita da, ipuin kontrari zarelako, emakume puska zarelako, gazte zarelako, eta ez dakit oso polita iruditzen zait horrelako omenalditxoa, ez? Bai, eta uste dut hori ez, gazte delako, batzutan badirudi horrelako aitortzak beti oso berandu egiten direla, edo orain hasi garela kontzientzia hartzen gure iraganeko emakumeek, izendegietan, kaleetan, behar duten presentzia eta indarraz, eta bere ibilbidearen, bere kontalari eta ez dakit aktore ibilbidearen puripurian dagoen pertsona bati horrelako aitortzat egitea, uste dut horrek ere egiten duela pixka bat berezi, eta uste dut zuri ere horrek sortuko zizula apur bat, berezitzazun sentsazio hori, ezta? Bai, ni oso flipando, eta gero lagunak esan zidaten, baina hau egiten zaila hilda dauden pertsonei, eta zu begira, eta esaten, joder, ze ondo, eta ez que gainera iruditzen zaitu zen iniziatiba polita, oso herrikoia, oso gertukoa, umea gero joan nintzenean ipuina kontatzera, eta denak, ala begira, bera da, de repente hartzen du dimentsio bate gauzak, oso fuertea. Eta gero esaten nuen, ez da intzaia, ez da, lekuei jartzen dizkiegu ez dakiz komandanteren edo ez dakiz presidenteren izenak, eta gero gure artean balorea ematea gure artekoari, eta sortzen dugunari elkarbizitza horretan, iruditu zitzaidan, espero dut hemendik aurrera horrelako iniziatiba garatzea gehiago, eta hau izatea, ez dakit, pues hori, pausu txiki bat, gero ora ere zabaltzen joateko, maite ditugun pertsonei, eta lan polita egiten dutenei, izena jartzea, zergaitik ez. Zorionak nik badakit garaion sorgingunean hortik zabiltza arrapaten hau zu hementxe, bai. Laborategia sartuta, horrela baitzen dugu horri buruz eben, besarka handi bat, muxo handi bat gora ipuña, eta gora Ane Guevara. Apatu mai, eskerrik asko. Ane Guevara, agurtu aurretik gauza galdetu behar dizugu. Gaur patata tortillaren mundu eguna da, beraz, hartzazu patata tortilla pintxe bat gure osasunera, baina galdetu behar dizugu, tipularekin edo gabe? Tipularekin beti. Oso, gora Ane Guevara ontan ere bai. Muixo handi batan zain du. Venga, muixo bat zuei, eskerrik asko. Mai Gorostiaga, zuretzat azkeneko minututxo hau eta gurtuko zaitu? Bai, ostegunen sorpresa bat zuretzat. Gianni Rodariren aditu bat dator. Simone Negrin kontalari italiarra, ekarriko dugu bigarren kafertzera. Ahoza jaialiak aurrera darrai, den ondo mai? Dena ostegunean xeetasun gehiago emango dizkiguzu. Beste fase batean, Andre Roldan Kolombiarra etorri zaigu, eta bihar datoria Simone Negrin italiarra, beraz, bai, ipuñez blai. Ipuñez blai jarrai dezala behar bezala gure mundu txiki honek, eta izan dadila ahozago jaialdiari esker. Mai Gorostiaga pozo laizter arte. Aio. Adira benetan merezi dutenak, hainiketan zuratzetik nauzu, orduan minutu itxen dituztu, baina zu... Eta hemen zehatz eta mehatz Lander Kornago zu etzara etorri gaur patata tortillaren inguruan hitz egitera. Baina inoiz igual galdetu dizugu, berretsi beharko diguzu. Tipularekin edo gabe?
tipula eta piperrekin. Epa, hor beste variante bat zabaldu da, Piper berdearekin. Gero gu sartuko gea gure debatean eta egingo dugu debatea. Ze piper? Berdea. Vale. Gero orako. Ari gara hartzen, olako zertzela da batzuk, gero gauzak behar bezala lantzeko, eztabaidatu behar dugu honen inguruan. Baina entzuleok, Lander Kornago etorri da, mito batzuen inguruan hitz egitera. Sukaldean askotan entzuten diren mitoen inguruan aritzera, ze asko entzuten ditugu, batez ere, uste dut, sukaldaritza kultura desente duen herri honetan, eta badu usteet, kultura, tradizio, joera bat, etxean gure gurasuek sukaldatu egiten, kozinatu egiten dute, jendea sukaldatzen, deno dakigu sukaldatzen, baina inorrek ez daki sukaldatzen. Eta mito asko daude. Bai, asko. Quiero una peda y que brinden por mí. Zure agindutan gara, mito joango gara, Lander? Bai, pixkanaka, ez? Itzeingo deu horrelako esaldi batzuk egia absoluto bezala esaten diana, transmititzen dianak, baina, batzutan sukaldean sartzen zeanen eta pixkat ikustezunen zen olako gauza gertatzen dian egurokotasunen, ez direla hain simpleak, ez? Denok ezautze deu, baten bat jungela sukaldatza soziadea lokesea, eta beti esan digu baten batek, aragia ondo ziagitu bazu zartagin, bestela zuku guztia atera itea, ez? Ondo zigilatu, ez? Ondo plantxatik, eman hola gogor eta... Jutezea olibakin zoze fregitzea, da baten batek beste aldetikan, oiuka, olako gauzatak itzeingo dugu, ez? Sukaldaritzako mito handi horiek pixkat desmontatzeko momentua dela iritsia, 5 mito ezberdin ekarri ditu, pixkat hitz egiteko, eta pixkat ikusteko baita zuek entzun duzuen edo ez. Lehenengo mitotaz hitz egingo dugu, esan dugun bezena, haragia ondo zilagitu barra da zuku guztia ez galtzeko, hau da seguruenik gehien entzute den mito horetakon bat. Honekin lotuta, atzo ikusi noen txio bat, esan ez, Los Domingos pelikula izan dela Goiatan horrela, ez, sari ugari jaso dituen pelikula horietako bat, eta eztabaida sortu duena, eztabaida izan da, batzuek ikusten dutelako, egiten diola hola kritika Eliza Katolikoari, eta beste batzuk ikusten dute kontrakoa, ez, jartze zuen gizon batek. Hemen, benetan, pelikula honetan eztabaidagarriena da, protagonistaren osabak, petxugak egin nahi dituena, zartagian petxugak egiten hasten denean, nola tenedorearekin zulatu egiten dituen petxugak, eta ez dut ikusten inor horren inguruan eztabaidatzen, eta orduan sortu zen sekulako... Gaur hortaz ez da dutuko dugu. No! Baina, pixkat, lehenengo bueltaka, beti entzun deuna, ez? Zartagin oso bizian ziagetu bar da, kanpon geruzaba sortzeko eta zuku guztiak barrun gazeko. Hoi, gezurra da, lehenengo gauza. Hor gertatzeana da, erreakzio kimiko bada, mailar erreakzioa deitze dena. Hau da, beroarekin proteinak eta azukrak erreakzionatzen dute, eta koloi marroska hoi ematen digu gure haragiari. Baina ez da beharrezkoa zuku guztiak barrun geratzeko, ez? Ez dira itxita geratzen hori egin ondoren. Hau baizik eta zaporea sortzeko egiten da. Zuku galera hauek beste gauza askoen araberakoa izaten dira, gehien bat sukaldatzeko denbora eta temperaturaren arazoak izaten dira, ez? Denbora asko uzten baldin badugu haragia zartagi baten, zukua galdu egiten dira, eta denbora gutxi uzten baldin baiteu berdina, ez? Temperaturarekin berdin, temperatura oso altuan baldin badakau, zukuak kanpoan ateratzen dira, eta oso baxo baldin badakau haragia egosi egiten da, eta zukuak galdu egiten ditugu, ez? Gauza da, askotan azten zaigun gauza bat egiten dugula, haragia egiten dugunen, da pixkat atxedena uztea haragiari. Zartagitik pasa eta 2 minututxo utzi zuku guztiak barruan geratzeko. Eta ez ateratzeko, ez? Askotan gertatzen da txuletekin, txuleta egin eta 2 minutuko erreposo hori ematen zaina, baina beste haragikin da berdin gertatzen. 2 minutuko erreposo diozunean, mozten hasi aurretik izan nahi duzu. Dakau, jende batzu dakaitura, atera eta mozteko, justu mozten hasi, ez? Eta hor hasten da bandeja guztien ateratzen dira. Zukua, bai. Odol esaten dana, ez da odola, bai, zukua. Baizik eta zukua
zukua da, ez? Zuku guztia nola atera egiten da. Baina 2 minutuko erreposoa uzten baldin badeu, ja mozte duenez zuku guztia barrun geratzen dira, ez daukago arazoi. Bigarren mito bat, lehen baita aipatu duguna, olioa ez da ona frigitzeko. Hoi baita beti entzun deu, beste mito nahiko zabaldua da, eta jendea pentsatzu ez dela ona frigitzeko, azkar erretzen delako, eta temperatura altuak ez ditulako oso ondo jasaten, ez? Guztiz kontragoa. Olio virgina extra, temperatura altua oso ondo mantentzen du, ez du asko sufritzen, eta ondo jasaten du, eta oso egonkorra da. Gainera, Mediterraneoko dietan, mendeetan erabili da frigitzeko. Orduan, Instagramen bi elikadura guru ateratzen dienean ez dela ona esaten, igual mendeetan erabili behar bada, igualain txarra de ez da. Hor kontua da, oli horrek ere behar duela onxamarra izan. Hor badaude gero oliba orujo eta olako... Oliba extra. Hori da, oliba extrako olio virginek. Olio virginek erabiltzare, baino zapore asko daka. Orduan, patata batzuk iten baldin baitu, zapore puntu hoi edukitzea normala da. Ni gusta ez aite olioan zaporea guztien. Badago jendea ez, fuerte egiten zait eta ulertzen dut, baina nik aukeran. Maionesa bat egiteko baita ez du erabiltzen, baina puntu batzutan ondo etortzen zaio. Ez da frigitzen oliba oliotan, ze azkenen garestia. Hori da. Horren da ekonomi kontu bat, eta ez da hainbat txarra denik edo kaltegarria denik horrekin frigitzea. Baizik eta prezioa azken urteetan baita desente igo da, eta orduan girasol olioa ohikoagoa deu, ez, frigitzeko. Hirugarren mitoa da nik ezagutzen enuen bat, eta nik beti gaizki egin dut. Eta gaur goizean edatzo gabean, ez da gidoia begiratzean, esan, hemen zegoen horregatik batzutan sentitu dut hain berezi zegoela platera. Bueno, horretxe kontateko izuela handerrek, baina izan zan olako revelazio moduko esan, akabáramos. Egiten eta seguro ez dautze duzuela baten bat ikiteuna, o zuek baita, da pasta egosi ondoren urakin garbitzu. Jende asko daka ohitura hoi pasta egosi, da batzutan grifoan sartu eta urrotzakin garbitu esaten da, kokzioa mozteko erabiltzen dela. Error. Bai. Hemen disclaimerin behar baita. Akatsa, segun ze elaborazio egin nahi deun. Pasta entxalada bat ine balin badeu, igual kanpoan 35 gradu iten balin baitu, igual pasta plater bat jatea 35 graduta baita, ez da hobena, o ez zaizu hainbeste... Ari gara pasta bere salsa batikin jaterakoan edo. Tomateakin edo beste salsarekin dite deunean, ez? Jendea hartu pasta gozi eta gero grifoan bota eta saltxara bota. Hoi akatsa da. Azkenen gu garbitze deunen pasta hori, azken almidoi guztia galtzen juten gara, eta gero saltxa pastari ez da ondo itxasten. Batzutan gertatu seguru deno gertatu zaigu pastain, da gertatzen zaigula pasta zuri alde batetik da saltxa beste aldetik, ez? Hoi da, almidoi kantitatea, galdu egin duelako, ez? Eta gero, pasta eta zitze egiten nahi gehan, Italiako sukaldetara joango gara, eta han, hoi bekatu potoloa da, hor noskiolako zaitea, eta haiek pasta gozteko ura gordetzen dute pixka bat gero saltxari botazteko. Azken uroi urzikin bat gehatzen zaigu, pixkat txuria bezala, almidoia da. Hoi da, guztiz guk nahi deuna gure saltxari botatzeko, eta pixkat loditzeko de bai, pastari ondo iztazteko. Hau, kontatzen ari zaren bezalaxe, burura datorkit, Italian, edo jatetxe italiar honen batean, baina berezik Italian leku askotan egiten dutelako ondo, edozin pasta hartu eta oso aldente eta saltxa erabat pegatuta duela, ez? Sentsazio hori, eta ari zarela jaten da, esaten, ze hona dagoen hau, saltxako oso onak direlako ere, eta baina pega egin da, eta benuen inoiz jakine... Azkenen da, almidoia asko dakatelako pasta horiek, eta ondo pegatzen dalako. Kalidade ondiko pastak direlako, ere? Kalidadeko pasta, noski pasta intepaldin badu betxen beti saiatuko pixka kalidadezko zehoze jaten, eta azkenen almidoi puntu hori gehiago dakate, gehiago eta gero azkenen gozogoa da baita utzako pastekin egitea. Baina, pentsatu behar duna da, beti, ur basotxo bat gorde, kokziona, eta inoiz ez pasa uretikan.
pasta. Edo zein pasta, berdin da. Berdin da. Saltxakin iten baldin badeu. Hori da, baldin bada hotzean jateko edo. Hotzean jatzeko, bale. Orduan, perdonao, esatean bezala, no pasan. Baina besteetan guazen gordetzea eta guazen pixka zaintzea. Hoi. Vale. Bueno, aragira itzuliko gara. Aragira beste mito bat hor sardeskaren laugarren erabilerarekin. Eta sardezka sartzen dugu jokoan. Beti esaten da ez, aragia sardezka zulatzen badugu zuku guztia galtzen da, aragia estropeatze deu, bueno, betikoa. Eta hau ez da hainolakoa. Ezkenen, bi zulotxo iteagatikan, ez da ezer gertatzen, gero beste gauza bada hor... Dena zulatzen baldin badegu. Dena zulatzen baldin badegu da koladore bat bezala uzten baldin badegu aragia, bueno, bai, baina pixka baita logikoa da, zulatzen baldin bazu, igual zoze gertatzea, baina bi zulotxo iten baldin badegu, ez da ezer gertatzen, ez? Baita batzutan gomendagarria inkluso izaten da, dependezen olako aragitan beroa sartzeko. Jende asko adibidez, txuleta bat erretzegunen parrillan beti moztu egiten du grasa aldetikan. Horixe galdetu behar nizun, nik batzutan, hemen, ingurunetan, bigarren kafearen giro honetan askotan improvisatzen ditu horrelako afariak. Eta horrek esan nahi du, azken orduan zoazela, arakinaren txuleta erostea eta txuleta hori kamarati dator eta temperatura zotzago. Horrek zaildu egiten du, txuleta behar bezala erretzea, ze kanpotik bero asko eman da, baina barrukaldeak era daiteke. Eta batzutan hori, konprobatzeko ere, olako kortetxo bat egin, atza sartu, eta ikusi, hau... Askotan itea pixat ikusteko nola da barrutikan, eta geho, zu mozten baldin bazu, parrilla oso fuerte baldin badakazu, su izin baldin badakazu, normalen kontraitu itea, da gehatzea pixat arrugauta ezela, ez? Hortotako de bai erabiltzen da. Baina, hoi gertatzeanen, pixat atemperatu momentu hoi ez teula auki, mikroginean sartu, 20 segundutxo, eta jazta. Eta ja hor... Ez da gomendigarrena. Ez da ortodoxoena, baina trukoa da. Mendi batek entzuten baldin bau parrillero bat entzuten baldin bau barkatu. Baina ulertuta. 10 segundutxo, 20 segundutxo, pixkat hori jolasten juten baldin bagea, pixka berotze dugu barrutikan, eta ja hobeto dago. Baina mikrobinak gaitasun hori daukain zuzen, ez? Barruruntz beroa txertatzeko edo. Bai da, eta hortikan pixat berotze dugu, epeltze dugu. Ez duzu berotzen inoiz, baina epeldu eta gero parriatikan pasan. Eman digu beste truko bat, bai. Nik askotan moztiarena ere oiaskoa parrilan egite gustatzen zait asko, baina oiaskoak askotan hori barrukaldeak ere zurringur hori gorrituta dagoenean oraindik behar dezula eta pixkat labanarekin zap. Gio, aragi batzu dare... Bai, olako, txak korte batzuk egin gehiago eta... Aragi batzu dare, hainbeste kalte ez diola iten azken, oiaskoa, juten baldin bagea, petxuga ingurua, igual uste dula pixkat ugosoago edo xamurrago bezala, mozten baldin badau, ez da gain beste zugu txuleta bat bezala, zenen ez du beste galduko. Baina bai, oitea pixkat ikusteko, nola barrutikan nola da hon, eta pixkat beroa da hon, ez da hon, edo baita forma ez galtzeko. Baina, esan bezala, azkenen pixka bat sardezkatzen baldin badau zulatu den baldin badeu, baita ez da ezer gertatzen. Ez larritu, guain urrengo sozea da juten baldin bazaten kuadriakin, da ikusten baldin bazue baten bat txuleta sardezkakin muitzen. Ostras, orain txuletez ari gara laztutan nengoen, atzo zurekin goratu nintzen handoz. Zepolita. Bai. Txuletaz pentsatzetan netzat. Zepolita. Nik hitz egin dugu saiontan, eta jendek esango du, hauek beste ezertaz ez dute hitz egiten, baina atzo, afaltzen ari nintzen toki batean, esango dut, Zumaian, eta ateraziaten txuleta bat, orain dela 10 urte, itzuli ingo genukena sukaldera. Baina, orain mazerazio... Puntu horrekin. Baina ez zurringuruak erabateko roquefort edo oso ustel zaporea usaina zeukan, kontua niri gustatzen hasi zaidala, eta esan, zesango diogu, baizu? Azkenen gustatzen balin bazaizu, baina zegoen fuerte, fuertetxo. Pertsonalki ez gustatzen, ez disfrutatzen. Zatitxo bat bizati bai, baina ez disfrutatzen txuleta osoa bitzako gehiagi iruditzen zait. Ez zurra zegoen mai honen kolorekoa. Ostia. Idea egiteko. Nik gehiagi jakin hobesako nuke, txuleta horrek 3 hilabete kanbaran bazituela. Ogeiago, bai. Igual ez da inbeste denboa, baizik eta igual gaizki garbitutako txuleta bat. Izan daiteke da. Jo, azken ezurren eta kanpokalden beti ateratzen dira ontxo horiek, beste kolore berde, horiska horiek, ez baldin bai ondo garbitzen, bai zapore asko ematen dutela.
Besterik gabe gogoratu nintzen eta esan nahi nizun. Bueno, azkeneko mito bat, janaria zartaginean etengabe mugitu behar. Beti muitzen, ez? Beti eukideu, matematikus edo zartagin subizin uzten, zozegota da beti muitzen, ez? Beste imagino idakau zartagi hartzen da, mugimendutxo txiki bat ematen zartagiai, bueno, argatu. Zerbait zartagin jartze daunen, eta berehala muitzen haste ganen, bueltak ematen, hasten, askotan hori ez da egin behar, beti depende ze egite deun, ze ez du egiten, adibidez salteatu bat iten baldin badeu, zeuze barazkiak, lo que sea, bai, ondo dago, baina minutu batzuk mugitu gabe uztea baita onuragarria izaten da, gehien bat aragi edo arrai ezberdinak ite diteunen, ez? Beti teknikaz hitz egite deu, hori esan deuna, ez? Salteatzen baldin badeu barazki batzuk, aragi pusketa batzuk, lo que sea, bale, ze zartagia su bizin dakau, eta hori muitzeko alegin ematen digu, ez erretzeko, baina beste gauza depende zeite duen, bueno, bi iru minututxo guztea koloi marroska hoi hartu arte eta zapore puntu hoi garatu arte, ez da txarra, ez? Ze gertatzen da etengabe muitzen badeu janaria, askotan gertatzen da janaria egosi egiten dela eta ez dela doratzen. Baizik eta gustuko guztia galtzen dula eta egosi puntu hoi ematen du zapore asko desarrollatu gabe, ez? Eta azkenen sukaldean zapore hoi doratze horretan dago eta horrekin baita kontuz ibili behar dago, ez? Hor zailtasuna puntua, ez? Ez erretzea. Puntua, eta pixkat, baina azken duen, azkenen dependez esartzezun zartagia eta zuri baita zenolako gustu dazkazu adibidez nahi barazkiak egosita gusta ez zaizkit, baina honi nahiago direktamente salteuta, ez? Azalorea, o lo que sea, directamente zartagin sartu, da muitzen. Salteatu hori da, mugimenduaren ondorioz. Mugimenduaren ondorioz. Eta zu indartxu xamarrean. A tope. Eduki bazu, zartagia oso beroa eduki bazu. Tipularen gati galdetu diogu, baino gasaren sukaldea edo elektrikoaren. Gasaren elektriza gozara. Ni gasa nahiagot. Pentsatzen nuen erantzuna horixe izan. Bai, azken gasa beste errepuntu bat baita emateio, baita, nik esatet, etxeako adibidez, ni gasa enuke ukiko, nahiago, igual, vitrozeramika bat eduki, igual, erraixago, egunerokotasunen, erraixago adalako etxairitxi da vitrozeramika jarrita jazta, baina bai jatetxetan ni nahiago dela gaz puntu hori edukitzea. Gaina, gauza gehiago hitza azkazu, mundu profesionalean, esatet, gasean gauza gehiago ita azkazu gasean direktamente erre ezakezu hainbeste erikagai, zartagia kontrolatzeko baita, eta ni nahiago, eta emateio erre puntu bat, beste vitrozeramika da induzioak ez diola ematen. Entzuleok, norbait egurrengoan esaten badizue zerbait ezin dela sukaldean egin, Lander Kornago garbi utzi digu, agian pixka bat zalantzan jartzea merezi duela, Lander. Bai, egin bat, esate jendea etortzea, baina nola demontre indezakezu, lasai, bazen hitz egitea, bazen debatitzea, eta ikusi du, itea da hona ez. Baina, azkenen bakoitza bere era ditula sukaldatzeko, eta baita hemen mitoa baino, baita maniak ere asko sartzen dira, ez? Gendesatu bani, sukaldatzeko beti egurrezko koiara erabiltzez, zaporea onagoa ematio, hori mania bat, barkatu esatea, baina mania bat, guztiz mania da. Eta azkenen bakoitza bere sukaldaritza mota eukitzeko, partekatzeko eta disfrutatzeko hori dela. Azkenen sukaldaritza hortako daula. Lander Kornago, eskerrik asko eta laizter arte. Eskerrik asko. Goizeko 11 minutu bat, ia 2 minutu, bagoaz azken ordukoaren bila Bilboko estudioetara, Itxaso Leon Kareaga lankide antxe dugu eta Itxaso, egunon? Egunon bai, kontatu behar dugu ertzaintzak 3 adingabe atxilotu dituela astelehen goizalde honetan Gasteizen, 17 urteko bi eta 16 urteko beste bat, ustez 2 mutilen aurka eraso homofoboa egiteagatik. Ertzaintzak jakinarazi duenez, goizeko 6 aldera, hainbat ertzain Gasteizko aldezarrera joan dira 2 pertsonak eraso bat jasan dutela jakinarazi ostean. Biktimek 2 gaztek agentei jakinarazi diete, koroatzeko aisialdi establezimendu batetik atera direla eta Aldabeko gizartetxearen inguruan zeudela 3 mutil
hil hurbildu zaizkiela lurrera bota dituztela eta hainbat ukabilkada eta ostiko eman dizkietela. Adierazi dutenez jotzen zituzten bitartean iraindu egin dituzte euren homosexualitatea aitzakiatzat hartuta. Minutu batzuk geroago Jesusen zerbitzariaren kalean erasoaren ustezko 3 egileak aurkitu eta atxilotu dituzte. 17 urteko 2 adingabe eta 16 urteko bat dira esan bezala. Atxilotuak adingabeen fiskaltzaren esku geratuko dira polizia eginbideak amaitutakoan eta honen inguruan ikusgunek gertatutakoa salatu du, biktimei babesa helarazi die eta mobilizazioa deitu du gainera biharko astearte honetarako arratsaldeko 7etan Gasteizko Andre Maria Zuriaren plazan. Eta bestalde datu kezkagarriak ere ezagutu ditugu gaurkoan. Kaleratzeak stop elkarteak datozen hilabeteetan larriagotuko den bizitoki larrialdi baten berri eman duelako. Ohartarazi duenez, aurten 25.685 alokairu kontratu amaituko dira Euskal Autonomia Erkidegoan eta eren bat 8.019 Gipuzkoan. Elkarteak ohar batean galdetu du zergatik ez dieten errentatzaileek errentariei kontratuak berritzea eskintzen eta eskatutako aparteko luzapenen baliozkotasunari oztopoak jartzen dizkieten. Gaineratu duenez, horren arrazoia dira edukitzaile txiki eta handiek higiezinen agentziek aholkatuta eta haien konplizitatearekin beren atarietan eskaintzen dituzten kontratuen prezio neurrigabeak. Kaleratzeak stop elkarteak nabarmendu du ezbetetze espekulatibo hori dela kontsumobidek zorrotz ikuskatu eta zigortu behar duena kontsumoko udal bulegoekin lankidetzan. Ildo horretan, itxaropena agertu du Euskal Administrazio Eskudunen koordinazioak, Lakuako gobernua eta udalak aipatuz, etxebizitzaren legea eta kontsumitzailearen estatutua betearaziko dituela eta horrela tentsioan dauden udalerrietan alokairuaren legez kanpoko prezioak mugatu eta jaitsiko direla bizitoki larrialdi jasan ezin hori murriztuz eta herritarrei etxebizitza duin eta eskuragarri bat eskuratzeko aukera emanez. Eta informazio praktikoa berritzeko tartea ere hartuko dugu, esan behar dugu aparteko azken ordukorik ez dugula errepideetan, baina aprobetxatuko dugu gogorek hartzeko Tuborre Unidoseko langileek protesta dutela eta protesta hori dela eta autoilara luzeak sortu direla lehen ordutik, Nekuritik eta San Mames ingurutik Bilborako sarbideetan, mobilizazioaren ondorioz errepideak ez dira erabatitxi, baina hiriko sarreretan autoilara handiak sortu dira goizonetan esan bezala. Gaur bilera erabakigarria dute langileek, izan ere enpresaren eta batzordearen artean akordiorik ez badago eta kontsultaldia luzatzea erabakitzen ez bada, enplegu erregulazioko espedientearen negoziazio prozesua gaur bertan amaituko litzateke. Kontu hau eta beste hainbat jarraituko ditugu goiz eta eguerdi honetan zehar. Eskerrik asko itxaso Leonadi jarraituko dugu informazioaren ariak eguerdiko 12etan izango du, hementxe Naiz irratian urrengo geltokia. Eta gu bagoaz aurrera segituan, gure urrengo gonbidatuak aurkeztera. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egun on daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri Naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakartzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz irratia zurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Itxaroten ari zarenean, irena gortzen denean, aleginak nahiko ez direnean, gutxinaka ilusioa itzaltzen da, alduguna egiten ari garenean, gure txanda galdu dugunean, nekea gain hartzen duenean, goizeltzen dira.
1913ko martxoaren 9an, hau da, gaurko egunez, Harriet Tubman hil zen. Esklabotzaren aurkako ikono bilakatu zen Tubman, ihes egin ostean lurpeko burdinbidea sare klandestinoko parte izan baitzen. Ihes egin aurreko gauean, amari agur esaten saiatu zen. Mari aurkitu zuen konfiantzazko lagun bat, eta abesti bat abestu zion. Antza denez, abestian, izkutuan, kode bat zeon, eta kode horrek agur bat zeukan. Goizean aurkituko zaitut, agindutako lurrera joango naiz. Abestiak erabiltzen zituen Harriet Tubmanek komunikatzeko. Ura zen bere hizkuntza sekretua. Eta gaurko efemeridei erreparatzen hasita, komunikatzaile ugari topatu ditut. Pepe Rey kazetaria, Telesforo Monzon politikaria, edo Nerea Ibarzabal bertsolaria. Komunikatzeko modu asko baitaude. Asko aldatu dira gauzak Harriet Tubmanen garaietatik, baita komunikatzeko era ere. Tira, egunetik egunera aldatzen ari da komunikazioa, eta horixe aztertuko duten Nortasuna sarean jardunaldietan. Nola aldatu da komunikazioa azken urteetan, zein bilakaera izan dute hedabide tradizionalek, nola eragin du komunikazio agentzien lan egiteko moduan, eta komunikazio estrategietan? Martxoaren 11an izango da jardunaldiaren 11. edizioa, sarean ere 11 ikusteko jaio garelako. Goiziltzen dira ametsak, bide berrien aukerak. Eta jardunaldietaz hitz egiteko hemen ditugu Arkaitz Zukuntza eta Itziar Lamarka, egunon bikote? Egunon. Egunon. Zer modu zaudete? Ondo, gustora hemen. Ondo, gustora zaudete. Vale. Guk gure gonbidatuei bigarren kafean beti bi galdera egiten dizkiegu eta galdera horiek normalean esaten dugu. Bueno, guk biak botatzen ditugula eta gonbidatuak erabaki behar duela bietako zein erantzun. Baina gaur bi etorri zarete, orduan biak botako ditut eta erabaki beharko duzu zeinek erantzuten duen zein. Lehenengo galdera da. Imaginatu, orain etortzen dela zinema zuzendari bat. Eta esaten dio zuetako norbaiti. Zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezaket zure bizitzako etapa zehatz bat soilik. Etapa hori izan daiteke laburragoa, luzeagoa, baina etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuketen, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da galderetako bat, zuetako batek erantzun beharko duena. Eta beste galdera askoz laburragoa da, ea nola gustatuko litzaizuekin izatea zuen funerala. Beraz, nik bi galderak bota ditut, eta orain zuek erabaki beharko duzue, zeinek erantzuten duen pelikularena eta zeinek hiletarena. Zuretzat pelikularena nahi bedezu? Bakizu gertatzen den, iaz hemen egon itzala eta nik pelikularena egin nuela. Hala, bale. Eta zuri tokatzen zaizu agian zu gehiago zealako ikusentzunezko komunikaziokoa. Nik uste dut oraintxe bertan, oraingo garaia. Dudari gabe. Bai. Hori, erantzun hori asko gustatzen zaigu, ze horrek esan nahi du, oraingo bizitzen ari zarena ona dela edo behintzat kontatzeko asko dagoela. Entretenigarria bai. Hori bai. Desde luego, beste garaia baina gehiago. Eta nik, igual festa giroan, ez? Bai, familia eta lagunak elkartu eta festa giroan. Zoragarri. Apuntatuta uzten ditugu, bigarren kafeko galdera ofizialak eginda, orain bain sartuko gara jardunaldian. Bueno, aipatu dut, martxoaren 11an izango dela Nortasuna sarean jardunaldia. Aurreko urteetan bezala, helburu argia da, komunikazioaz hitz egingo dugu, hitz egingo duzue, horretarako hizlari asko ekarri dituzue, nik lehenik eta behin Arkaitz jakin nahi dut zer moduzua zen prestakuntza lanak. Bi egun falta dira, eta imaginatu nola babiltzan. Atope, justo behitu komentatzen nahi nintzen Itziarrekin, ez? Ose, izlari bakoitzak bidaltzen du edukia, eta eduki hori txukuntze fasean dago, eta pixka bat azkeneko xetasun guztiekin.
lan desente oraindik aurretik urrengo 48 orduetan. Bueno, izaten dira askotan lan aurrera ateratzen den unea, ez? Edo gizakezu ideia hilabete batzuk lehenago, baina azkeneko unera arte ikasla zarenean bezala eta azterketa dator eta... Bai, egia da, osea, izlariekin demora desente lehenago hasi ginen hitz egiten eta bar, baina egia da behin ja hasten dira beraiek ere lurreratzen hasten direnean beraien edukia, ez? Naiz eta hitz egin genuen, bakoitzaren profilatik zer espero genuen eta bar, hasten dira lurreratzen beraien edukia, eta ja behin lurreratzen hasten dena, izaten dela azkeneko egunetan. Eta orduan hor esatezu, ostra, pues orduan jarri behar dugu pantaian ezakizte, egin behar dugu ezakizte, eta hori beti ala izaten da, bai, asko uzten dugu azterketa egunerako dena. Badator edizio berri bat, eta orain aletuko dugu, baina atzera begira jarri ezkero, asko aldatu da jardunaldia bera, sortu zenetik. Beti saiatzen gera, hobetzen eta beti saiatzen gera aldatzen. Aurten da, lehenbiziko aldia, maiinguruaren filosofia pixkat aldatu duguna, orain arte beti esperientzietatik egiten genuen pixka gehiago maiingurua eta banatzen genuen alde batetik adituak eta beste alde batetik esperientziak. Aurten esan dugu hartuko ditugu 4 profil ezberdin, denak izango dira hizlari eta gero denekin egingo dugu maiingurua. Orduan hori izan da agian aurtengo aldaketa nagusia. Eta bestela ez, azken finean oinarrian nortasuna ere mantendu behar da eta gure nolait fuerteena edo da, lantzen dugula komunikazioaren esparrua euskeraz, egia da ere, ari garela geroz eta sare gehiago egiten bestelako komunikazio agentziekin, hor sortu genuen markalariak, komunitatea, iazko jardunaldiarekin batera, eta hori polita da ikustea bestelako komunikazio agentziak ere etortzen direla, parte hartzen dutela gurekin, hontan, eta bada bilgune bat ere hortarako. Este gehiago kantauri itxasoa nizuta zala nago txarri da zuztez buretan anoa aroa dago kantauri itxasoa nizuta zala nago txarri da zuztez buretan. Ipatu duzu ez, beti saiatzen zaretela aldaketeren bate ekartzen, baina egia da testu ingurua asko aldatzen dela urtetik urtera, ze sekulako abiaduran ari gara aldaketa hauek eta garaupen hauek jasatzen kuskusatzen hasita, ez da ikusi dut 2017koa bideratuta zegoela, sarean saltzeko norbaitek kezkak balin badituzu, kezka horiek argituko ditugu ez, ikusten zen zerbait agian hipotetikoagoa bezala, ez? Sarean, saltzea, saltokiak internetera jauzi hori ematea, orain guztizko errealitate bada hori. Bai, nik uste zeharo aldatu dela errealitatea, egoera. Naiz eta leheno komentatzen genuen ere, enpresa edo erakunde batzuetan oraindik asko dago egiteko. Digitalizazioa etorri zen eta olatu honek harrapatu gaitu denoi, batzuk aurrean jarri dira, beste batzuk atzean geratu dira. Eta bueno, gure helburuetako bat bada olatu horretan igeri egiten ikastea eta bilatza jendea hortarako, baina bai, asko aldatu dira gaiak eta gaiak heltzeko moduak ere bai, nik uste hori da izan dela gakoa. Aurtengo hizlarien artean itziar lamarka egongo da, Mitoara eta Zeitfest proiektuen komunikazio arduraduna, bi proiektu hauetan jada ez da analogikotik digitalera salto egin duen proiektu bat, zuzenean digitalean, eremu digitalean jaizen proiektuak dira. Txaro segundo bat. Orain entzungo dugu itziar, ez dugulako entzuten. Eremu digitalak eta kontu teknologikoek ere horrelakoak dituztelako bai itziar esaten nuen. Nik hemen daukazuen guztiarekin enuke jakingo zer egin. Baina bai, ni egia da proiektuaren urte bete eta pixka gehiago darama dela proiektu honetan, beraz, hasiera horretan nintzen egon, baina bai bada presentzia digitala handia duen proiektua, eta uste dut geroz eta gehiago ikusten dela kultur proiektuetan eta musika proiektuetan batez ere dena mugitzen dela sarean, ez? Zuk hitz egingo duzu, nola komunikatu euren artean hain ezberdinak diren Mitoero edo Zeitfest bestelako proiektuak, nola piztu interesa, nola mantendu zu hori bizirik denboran zehar. Bueno, aurreratu diguzuek galdera horiek erdigunean egongo direla, zuk baduzu galdera horien erantzuna? Ez. Ez, baina ni bai
bueno, arkaitzek esan duen bezala, ez nik bai hitz egingo dut pixka bat gehiago nire esperientziatik, ba hori. Azkenean komunikazioaren munduan eretzat berria delako baitari. Eta bada zerbait naturalki etortzen zaidan, nik ere kontsumitzen detelako hori betidanik, baina bueno, kuriosoa da baitara ikustea, behin jartzen zerelan pentsatzen, nola planteatzen dituzun horrelako kanpainak, ba, ze forma hartzen duten eta zergatik egiten dezun hori, ez? Orduan, ba, pixka bat hortik. Azkenean, bueno, ba, pixka bat gehiago hitz egin nahi dut, atentzioa mantentzearen kontu horretaz egia da, ba, hainbeste eduki dagoen garai honetan zaila dela. Orduan, ba, hortik joko nuke. Baina lortu duzue, zuek behintzat, zenbakiek behintzat hori erakusten dute, bai mitoaroa ez, behin eta berriz betetzen da, egiten dira kontzertu edo, bueno, emanaldi ikuskizun berriak eta jendeak errepikatu nahi du, joan nahi du berriro ere, ikusten duenean sareetan argitaratzen dena ba horrek ere sortzen dio, arrakasta kasu bat da zuena. Era bat, bai. Eta egia da, arrakasta kasu bat dela, baina askotan gure harrapatu gaituela, era bat ez ustean, orain gauden puntu batean, eta beti esaten dugu, guretzat ere harritzekoa dela, edo, harritzekoa. Esan dut, lan zentzu batean egiten dugu, baina ba, askotan harrapatzen zaitu puntu batean, esaten, zema jende daukazun atzean, eta presto horregoteko, eta askotan ez dakizu oso ondo nola gestionatu kontu guzti hori, ez? Baina, proiektu osoa da, ez da horrez da komunikazioa bakarrik. Proiektuak interesa sortuko ez balu, elitzake horregongo. Baina komunikazioa orain duzuen bezala egongo ez balitzere, proiektuaren interesa oso desberdina, proiektuarekiko interesa oso desberdina izango litzake ziurrenik. Bai, horrera bat komunikazioan ere asmatu dugu. Eta bada modu bat guretzat publikoaren gana iristeko eta publikoa zaintzeko batez ere. Hitz egingo duzue jardunaldi hauetan markaren inguruan baita ez, Maialen Odriozola Sorlan agentzian komunikazio aholkulariak hitz egingo du, gero sakonduko dugu pixka bat gehiago, baina aipatu nahi nuen, mitoaroak eta zeitfestek eta jada hori ere lortu dutela, ez? Marka eta hor egon dela, badakigulako tipografian lanketa egon dela, ez? Tipografia propioa, iruditegi bat, marka bat sortu da eta izena ere edo mitoaro irakurri gabe, zetak irakurri gabe, zeit irakurri gabe ere, gehienok jakingo genuke identifikatzen proiektu horietaz ari garela hori ez da erreza. Ez, eta nik uste dut egon dela intenzionalidade bat, baina asko sortu duela baitare, mitoaren kasuan adibidez, asko sortu duela publikoak baitare. Ezkenean, hori jasotako beratasun guzti horrekin, eta jendeak izan nahi duelako unibertso horren parte, eta azkenean bazoazela sortzen zerbait konsolidatu dena oso askar kasu honetan. Eta hori, zetakekin bai bagenekien bazegoela, baina mitoaren marka hori edo nola sortu den bada zerbait aipatu nahi detena hitzaldian ze bada garrantzitsua. Jende asko aipatu dugu arrakasta kasu badela, arrakastarekin beti etortzen dira kritikak baita ere. Egokitu zaizu zuri horrelakoak kudeatzea, komunikazio arloan ez dakit nola heltzen diozuen gai horri, pentsatzen dut ez dakit sare sozialetan ere iritsi daitezkeela iruzkinak edo beste bideetatik. Bai, kritikak daude ez, osea, batzuetan ezin ez du ezer egin iristen zezun kritika horrekin, beste batzuetan kritikak irakurtzen dituzu eta arrazoi dute, beraz maldezun bezala konpontzen duzu, eta beti egiten duguna, proiektua handia da, baina jende gutxi gera lanean. Eta alik eta beren egiten saiatzen gera dena, gero, hori, entzun egiten diogu esaten zaigunari, eta aldegun moduan. Diaz baino ez naizari gubiotaz ikusten zaitut alde guzietan nahi gabe izaten da gainera ikusten zaitut. Bueno, eta jakine dugu baita ere jaso zenuenen deia Nortasuna sarean jardunaldietan parte hartzeko zer esan zenuen? Edo nola izan zen erreakzioa? Esan egia. Nik esan nion, ez dakit egokiena nahi zen ontarako. Eta jazta, gero konbentzitu ninduten. Zergatik uste zenuen etzinera egokiena? Ez, pixkat, sindrome del impostor esan. Bai, ez da. Azkenean denbora gutxi dakat proiektu honetan, ere aurretik ere lanean egon dira
beste hainbat pertsona eta beraiek izan dute proiektuaren sormen horretan pisu handiagoa, nire lantalde guztia dago ni nago bakarrik honetan, ez da ere. Orduan, pixkatea apura mantzidan. Baina, Bueno, esan ezakegu, denon partez, zoazela eta ordezkari gisa, ez, lantaldea... Ez dakit hori presio gehiago jatzea. Bai. Bale, orduan ez presio aipatu duzu, eta aipatu duzu baita ere, zu iritsi zinenean, bide bat eginda zegoela, horrek errazu egiten ditu gauzak, edo bertigo puntu bat ere ematen du, orain arte hau eginda, eta maila hau mantendu egin behar da. Biak esango nuke, gauza batzuetan nik ere oso askar ulertu nuen zertzen proiektua, eta hori lana ondo egin delako da. Eta bestetik, ez bakarrik aurretik lan egin dutenen gatik, baina orain bertan lanean ari diren guztien gatik ere, nik nahi dut hori ondo erakutsi, eta niretzako proiektua bada importantea, maila pertsonal batean, eta hori komunikatzea bada presioa, ez? Eta jakin minetik, mitoaro batean, badakigu hor erdigunean figura garrantzitsu dagoela Peio reparaz dela, komunikazioan zenbateko esana dauka Peiok? Handia esango dut, baina zentzu batean asko daki. Eta nik esan duten bezala, demora gutxi daramat honetan, eta orduan izan da bada referente bat, esango dut. Orduan, bai. Usten diozue behintzat, iritzia ematen. Hombre, beharko proiektua da. Bai. Proiektu batzuetan ez da gertatzen, Proiektu musikal batzuetan. Uste dut, oso ondo adirazi duela, ez? Peiok komunikazioan ere asko dakiela, komunikatzailona da, badauka berezea, badago beste jende bat, komunikazioan oso patana dana, eta orduan komunikazio taldearen eskutzi bardana dena, inbartzaiona da, invalidatu, desan aizula sekuk kudatuko dugu hau. Kontua igual Peio ez dala pertsona hori, eta orduan utzi egiten zaiola. Batzutan gertatzen da hori, bai. Egia da, ostiralean guk pixka bat hori egin geniola Izar hori. Izaro Andres, Izaro Andres etorri zen ona, eta esan zigun, berak hitz egin nahi zuela, emango duen urtarrian, Fikoban egingo duen kontzertuaz, eta, bertako informazioa eman nahi zuela, argitu nahi zituela puntu batzuk, eta etorri zen, eta hasi zen beste gauza batzuetaz hitz egiten. Eta orduan, guk egiten genion, bideratu eta bueltatu informazio praktikora, eta berak onartu zen. Nolakoak izango dira, tailerrak, zenbat jende, nola aukeratu behar da, joan daiteke kontzertura, tailerretaran parte hartu gabe, eta goiuriko ere egin zuen pixkat. Eta berak onartu zigun, kosta egiten zaiola, batzuetan, horrez, hildo hori jarraitzea, eta etorri banaiz elkarrizketa honta hortaz hitz egitera, hortaz berak ala nahi zuelako. Nik entzulei aitortuari beste gauza bat, goiuri. Aipatu dut ez, komunikazio talde batzuetan, nola baite, proiektu musikalaren protagonistari etzaiola asko uzten parte hartzen, igual, ez zarako oso trebea, eta hola, bigarren kafearen Instagrameko story bat igotzean niri, zaitu uzten. Daukat, pixkat, edo, zerbait igo behar balin badut, pantaillazo, nola ikusten dezu, venga, vale, dena kontatu behar badugu, goiuri, pixkat, mugatuta nago askatasun horietan. Ez, antezedente batzuk. Bueno, nortasuna sarean martxoak 11 arratsaldeko 6etan Santelmo Museoan Donostia. Bide batez, Izaroren rila igotzeko daukagu, ez da? Bai, gero igoko dugu entzule. Gero igoko dugu. Aurrera, bai. Bueltatuta jardunaldietara, ipatu dugu, izlarietako bati izango dela, baina gehiago egongo dira, nola aukeratzen dituzu izlariak eta nola gaiak, ze pixka bat egongo da denetarik, ez? Egongo da irratigintza eta podcast gintzatik, egongo da ipatu dugun bezala marka logoak, azken urtetako eraldaketa zein izan diren mugarriak, nola iritsi gara onaino, pixka bat, denetatik jorratuko duzu, Bai, iten dugu, eta puntu kooperatibak antolatzen du jardunaldia, orduan denak biltzegea, taldekide guztiak biltzegea, eta iten dugu lehenbizik gaia aukeratu. Gaia aukeratzeko, pixka eta osnarketa egiten da, orain arteko gaiak zeintzuk izan diren, zein den gaur egun interes gehien auki dezakeen gaia, eta behin gaia aukeratuta, talde exekutibo bat hartzen dugu eta talde exekutibo horrek identifikatzen ditu profilak. Eta orduan, kasu honetan, gaieitik profil konkretuak bilatzen ditugu. Oraindik izena bizenak esan gabe, hau da, adibidez kasu honetan bai bilatzen genuen irakasle bat, komunikazioan irakasle bat kontazezan pixka bat ibilbidea edo evoluzioa, komunikazioaren evoluzioa edo moduen evoluzioa teorikoki, hau da, berak ez du esperientziatik hitz egingo du gehiago teoriatik. Gero baita ere esan
Xabi Igoa Xabi Igoa izango da. Kasu honetan, eta Mondragon Unibertsitateko irakaslea da, bera besteak beste bertsolariare bada. June, zure irakaslea izan da. Zure irakaslea. Eta gero, gero pentsatu genuen baita ere, komunikatzea azkenean, leheno aipatu duzuenean markarena, ez? Gure ustez komunikatzea konektatzea da, eta konektatzeko behar duzu marka lanketa on bat, ez? Eta marka ez da bakarrik bisuala, hau da, entzuten duzuna da, sentitzen duzuna da, gauza asko daude, eta hor argi neukan agentzia baten ikuspegia ere kontatu hartzala, baita ere komunikazio agentziek badutelako ibilbide bat, eta adibidez sorlanera jo dugu, ze sorlaneko adibide konkretu bat asko gustatzen zaigu da edo Durangoko azokaren komunikazioa iruditzen zaigu badala euskal munduan markaren esanahi potente bat, hau da, denok irudiak etortzen zaizkigu, eta ez bakarrik logotipoa, ez? Eta gauza ezberdinak etortzen zaizkigu burura, beraiek egin dute urteetan zehar honen lanketa, eta orduan, adibide gisa hartuta, pixkat evoluzioa erakutsi, Durangoko azoka bezalako marka baten evoluzioa, ez? Simbolotik harago doan komunikazio bat, alegia. Eta, bueno, horrere, gero, izena adibidez, etorri zan gero, ze guk pentsatu genuen, bueno, pues urte asko, ez, honetan dabien agentzia bat bilatuko dugu, eta gero agentziarekin harremanetan jartzen zera, eta, bueno, pues Maialen bidaliko dugu, bueno, pues Maialen, bai? Eta gero, baita ere argi genuken, eta hirugarrengo profila, laugarrena izango litzateke, hirugarrengo profila pentsatzen genuen, podcastaren kontua iruditzen zaigu badala kriston evoluzioa, ez, irratiak, hasieran podcastak Euskal Herrian bentsat entzuten zirenean, bueno, hau horreatuko da, ez da, eta gaur egun, ez, irratiaren 2.0a izan da egun, eta orduan esan genuen, pues bilatu behar dugu profil bat, hori, barrutik, evoluzio hori bizi izan duena, ez? Eta Ainhoa Etxebeste izan zen EITB podcastaren koordinazioan ibili izan, gaur egun Guau marka dago, eta Guau marka tope dabil, horren tripetan eta horren lanean asko Ainhoa Etxebeste dabil, bai? Orduan, baina bizi izan zuen, bere garaian, 2019 urtean, hortikan esango nuke, edo igual lehenago, evoluzio bat, lanketa bat, non esan zen, bueno, pues irratia nola pasatzen dugu beste formatu batetara, pixka bat, bai? Eta, bueno, pues berak hortaz hitz egingo dugu, konkretuki, eta azkenik Itziarren profila zan gehiago, hasieran ez genekan argi bera izango zenik, baina bai bilatzen genuen proiektu berritzaile bat, edo nolabait urte gutxi zeramazkila komunikazio munduan, edo ez pentsatzen genuen, proiektu bat zerotik haste baldin bada gaur egun, seguro ez dela, ezakit korrika bat ez dela, ez? Urteak daramazkina, eta ja nahi gabe baduena ibilbide bat, eta nahi gabe baduzuna motxila bat, ez? Zerotik gaur egun nola hasiko litzateke komunikazio bat, ez? Eta hor pentsatu genuen, pues Mito Aroa, edo Zeitfest, edo horrelako proiektuak urte gutxi daramazkite, komunikazioan oso potenteak dira, eta hor gero, atea joka esan genuen, pues Itziar la marka dago, eta Itziar la markaren kontaktua lortu genuen, eta berarekin hitz egin genuen. Konbentzitzea erresa izan zen, gozadian bezala, eta hemen daukagu. Eta edukiko ditugu, martxoaren 11an, arratsaldeko 6etan, galdetu genizun azkeneko hemen egon zinenean, baina, bueno, entzule berriak ere baditugu eta beraiek jakin dezaten, nori zuzendua dagoen, hau ze pentsa dezaken horbaitek, hau da soilik komunikazioan lana egiten dutenentzat, baina ez da horrela. Nik uste dena ikasten dutela San Telmo museoak adibidez sartzen du bere erronken sail batean, denentzat irekia dagoen esparru batean. Egia da, guk bideratzen dugula komunikazioan aritzen diren hoientzat, da jardunaldia batez ere, ikasleentzat, komunikazio ikasleentzat, eta nolabait batez ere komunikazioaren mundua komunikazioaren munduarekin lotura daukaten entzat izango litzateke. Baina herritarrarentzat irekia dago. San Telmo museora etorri daitezke, martxoaren 11an arratsaldean 6tan, eta irekia dago 2 orduz, euskeraz eta komunikazioaren inguruan arituko gara. Webgunean izena emateko hortxe badago kutsatxoa, izena eman behar da bai edo gerturatu daiteken horbait bertara... Gomendatzen dugu izena ematea beti guk ere kontrolatzeko eta jakiteko gutxi gora bera beteko dugun edo ez dugun beteko. Ez gera zetak, baina egia esan izena ematea oso ondo funtzionatzen ari da, pozik gaude, orduan bai, izena ematea eskertuko genuke, baina norbait ere azkeneko momentuan animatzen baldin bada, ez zaie atea itxiko. Bideo ederra osatu duzue, aurtengo edizioa iragartzeko ez, ze ari gara gu hemen oso komunikazioaz eta eremu digitaletik asko edaten duen komunikazioaz, baina bideoan hain justu kontrako egin nahi izan duzu ez, egunkariak banatzen duela hamarkada batzutako
egunkaritako langileak bazinate bezala. Bai, hori ere, bazen erronka bat, ez? Azkenan hori ere estetika bat sortzen dugu urtez urte, ez berdina. Eta urten jo genuen, kartela egiten hasi ginenean, pentsatu genuen, azkenan egite baldin badu egunkari estiloa, baina irekitzen dena, eta gainera egingo dugu, bertaratzen den bakoitzari egunkari bat bezala banatuko zaio bertan, eta nik ikusi nahi dut irudi hori, osea, gaur egun beteta olako areto bat, non denak egunkari bat irekita daukaten horrela handia, eta orduan hortikan gero jun ginen, banatzen ziren leno bizikletaz edo, azkenan, ez, hartu emanazan askoz ere zuzenagoa, eta etxez etxekoa, ez? Orduan, hori irudikitu nahi izan dugu, gaur egun klik batean lortzen dena leno zer egin bartzen. Jardunaldi hauen inguruan hitz egiteko, gonbidatu ditugu Arkaitz eta Itziar, baina nik azkeneko galdera bate egin nahi nuke podcastaren inguruan, ze proiektu honen parte ere bada podcasta. Bai, saiatzen gara urtero antolatzen dugu jardunaldia, martxoan, eta gero, hori da, podcastak grabatzen ditugu, urtean 2 normalean, 2, eta bai, berdina egiten dugu, pixka eta aukeratzen dugu pertsona bat eta gai bat, eta batez ere igual gogoarekin geratzen gara gai bat jorratzeko eta bar, eta orduan urtean zehar podcastarekin betetzen dugu. Itzein barko eta Inuarekin plataforman sartzeko. Eta, bai, baina oso pozik horrekin. Izen emateko nortasunasarean.eusen, segituan agertuko zaizue horre bidea. Online jarraitzeko aukerare badago, hor ere, jendeak izen eman dezake, erreserbatu fisikoa edo onlinean ere bai, eta podcastaren inguruan, dena topa ezak zuen nortasunasareanen, eta hortik aurrerakoak ere, joango gara entzuten. Uste dut, agurtzeko orda bat dugula, baina azken galdera bat akaso goiuri baduela eskutan. Nik Itziarri galdetu nahi diot, zer espero duen berak jardunaldiaz? Nik espero dut ikastea asko. Egia esango goa daukat joateko eta ikusteko zer duten bestiek esateko, uste dut balio ondia izango duela niretzat. Ondo joan dadila bikote, badakit ondo joango dela, aurreko edizioak ondo joan diren bezalaxe, eta maitzen denean, lanean jartzen bazarete urrengo edizioarekin, datorren urtean ere, elkar ikusiko dugu. Eskerrik asko. Agur, eskerrik asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 11:25 minutu eta esan dizuegu, tarte bat hartuko genuela, Euskal Autonomi Erkidegoko dietista nutrizionisten elkargo ofizialarekin aritzeko, June Romatete Ibarguren, uretako batekin izan delako June, eta hurrengo minutuetan entzungo dugu, baina konta iguzu, nondik nora sortzen den euren ganako joera. Urtarria erdi aldera esango nuke, prentxabar bat zabaldu zuen, Edineo ez dela ezagutzen den elkargoak, eta bertan adirazten zuten bazera matela denbora bat, bai Eusko Jaurlaritzarekin eta baita Osakidetzarekin harremanetan jartzen saiatzen, dietista eta nutrizionisten plazak Osakidetzan martxan jarri eta haiekiko zituzen zalantza guztiak galdetzen saiatzen ari zirela, eta ez zutela lortzen ez da momentu batean erantzunik, urteak zeramatzatela horretan lanean, eta beraz erabaki zuten bazela momentua ahotsa altxatzeko, eta honen inguruan jendeak jakin zezan nola zebiltzan, eta tartetxo bat hartu nuen haien lehendakaria de Mari Josere Ibainezekin hitz egiteko, ezin zuen gaur bertan zuzenean egin, beraz elkarrizketatxoa egin nion nik nire kabuz, eta gaur entzungo duzuena hori izango da. Entzule, gurrengo minutuetan June Romatete Ibarguren eskutan izango gara. Ardo Espainiak zerbait iluna begiradan, arri azpitan onespen bila gabiltza. Edineo Euskadiko dietista nutrizionisten elkargo ofiziala da. Baina ziurrenik, askok ez duzue haien berri izan, eta izan baduzue, etzen agian oso albiste honengatik izango.
aspaldi da gauaren erdian esnatzen garena. Izan ere, dietista eta nutrizionistek hainbat eskaera eta borroken ondoren, erreklamazio bat erregistratu zuten pasaden urtarrilean informazio publikoaren sarbiderako Euskal Batzordean. Erortzen zaigun arte. 1988an, Eusko Legebiltzarrak dietista nutrizionisten plazak deitzeko eskatu zion Osakidetzari. Hala ere, inoiz ez da lanposturik deitu lan eskaintza publikoetan eta sistema osoan 2 plaza baino ez daude kodifikatuta. Horren aurrean, lanean ari da elkargoa eta gaiaren inguruan argigarriak emateko asmoz, elkargoaren lehendakaria den Maria Jose Ibainezekin tarte bat hartuko dugu bigarren kafean. Lehenik eta behin, Maria Jose, Euskadiko dietista nutrizionisten elkargo ofiziala da Dineo, noiz eta nola sortzen da? Beno, elkargoan 2012an hasi ginen lanean, baina aldez aurretik elkarte bat sortu behar izan genuen. Ze beharrezkoa zen elkargoa sortzeko, lehen pausu bat zen beharrezkoa. Eta egin genuen 2000 urtean. Beraz, bidea duela 26 bat urtei hasi zuen, zein ziren lehen helburu horiek edo gaur egungo helburu hauek ere? Elkargoaren helburuak legeak ezartzen dituenak dira. Besteak beste, lanbidea antolatzea eta ordezkatzea, edo profesionalen interesak defendatzea, lanbidea ezagutaraztea, ze jende askok ez daki zer den dietista nutrizionista bat. Eta gero, horietaz gain, elkargoan beste interes batzuk ditugu, intrususmoaren kontra borrokatzea, enplegua sustatzea, edo oso bereziki sektore publikoan plazak lortzea, haien artean Osakidetzan. Azken hilabeteetan ahotsa altxatzeko momentua zela erabaki duzue. Zein da gaur egun dagoen arazo nagusia zuen lan honetan eta momentua zen ez da ahotsa altxatzeko? Bai, hala da. Urte askotan profil basuarekin egin dugu lan, jakin badakigulako dietista nutrizionistak Osakidetzan sartzeko plaza berriak sortu behar direla, edo bestela dietista nutrizionistok orain erizainek betetzen dituzten plaza batzuk bete behar ditugula. Baina gertatzen dana da, 28 urte igaro direla Eusko Legebiltzarrak Osakidetzari lanpostu horiek sortzeko eskatu zionetik. Ta ez dute egin, eta guk uste dugu nahikoa dela. Gero bestalde, ordezkapen zerrendei buruzko galderei erantzunik eman ez ondoren, erabaki dugu iritsi dela garaia Osakidetzak eta Eusko Jaurlaritzak dietista nutrizionistei egiten dieten mespresua jakinarazteko. Zeintzuk diren gure lanbideko arazo nagusiak? Nik bi esako nituzke. Alde batetik, plaza publikoen falta, bai Osakidetzan, bai osasun eta hezkuntza sailetan, eta gero bestalde, osasun sailak onartzen duen intrusismo profesionala. Aipatzen ari gara ez da, nutrizionistak eta dietistak eta baina izango da agian baten bat pentsatzen duena ez, ea zergatik egon behar duen Osakidetzaren barnean paper honek edo zuen lanak, eta zergatik uste duzu gaur egun ez dagoela? Nutrizioa tratamenduaren funtsezko zatia delako gaixotasun askotan, batzuetan izan ere tratamendu bakarra da. Horregatik nutrizionistek mundu osoko osasun sistemetan egiten dute lan. Gainera, obesitatea osasun publikoko arazo handia bihurtu da, eta beraz, nutrizionistok lehen mailako harretan lan egin beharko genuke patologia hori prebenitzeko. Zergatik ez gauden Osakidetzan? Idearik ez. Esan da, Osakidetzak ez digu inongo azalpenik ematen. Beste erkidegoetan, plazak sortzen ari dira. Galizian esaterako, 45 plaza deitu dituzte lehen mainarako. Ez dakigu zergatik hemen ez dute gauza bera egiten.
Osakidetzak ordezkapenen poltsa ireki zuen 2000 urtean eta kontratazio zerrendak beranduxeago. Noizbait plaza horiek erabili dira. 2000 urtean ordezkapen zerrenda bat sortu zen, baina orduan ez zen erabiltzen, ez zegoela plazarik eta beraz ez zegoelako inor ordezkatzeko. Gero 2008an sortu zen lehen plaza, eta ordutik ona oso gutxitan, baina erabili izan dira kontratazio zerrendak. Gertetzen dena da, inolako abizurik eta jakinarazpenik gabe, zerrenda bat ireki zuten 2024aren amaieran, eta gero 2025ko apirila inguruan edo, itxitu zuten berriro abizurik gabe. Eta horrek arazo bat sortu duz, ez dakigu zein zerrenda erabili duten geroztik. Sarreran aipatu dugu Osakidetzarekin harremanetan jartzen saiatu zaretela, bide ezberdinetatik ez da erantzunik izan. Bai, hala da, hainbat aldiz galdetu dugu, idazkiak erregistratuz, burofax bidez, eta bar, baina Osakidetzak eta Eusko Jaurlaritzak ez digute erantzunik eman. Azkenik, egoera salatzea erabaki genuen, prentsa ohar bat argitaratuz, baina gauzak ez dira aldatu. Erantzun falta horrek ere informazio falta bat suposatzen dut ekartzen duela, zuek datuak biltzeko nola egiten duzu edo baduzue bideren bat informazio hori eskuratzeko? Hala da, daukagun informazioa gure kapuz lortu dugu. Osakidetzari eta Eusko Jaurlaritzari galdetu diegu ze zerrenda erabiltzen ari diren, zerrendako profesionalak nola ordenatu dituzten, zenbat plaza dauden, non dauden plaza horiek, eta ez dugu erantzunik jaso. Beraz, gure elkargokideek eman diguten informazioa, baino ez dugu. Eta esaten digutenaren arabera, une honetan 3 pertsonari dira bitarteko lanpostuak betetzen, eta gero beste 2 aldi baterako lanean. Bide ezberdinak landu dituzue, saiatu zarete haiekin harremanetan jartzen, hurrengo pausua izan da ez, aipatu duzun prentsa ohar hori, urtarrian argitaratutako prentsa ohar hori, ordutik ia 2 hilabete pasa dira, zuen iritzi eta kexau zabaldu zenutenetik, erantzunik izan duzue honekiko? Erantzunik ez. Prentsa oharra argitaratuta gero ez da inolako erreakziorik izan. Are gehiago, aldez aurretik osasuneko sailburuarekin bilera egiteko eskatu genuen, eta dataren zain jarraitzen dugun. Sailburu ordeak hartuko gintuela jakinarazi ziguten, baina oraindik ez dakigu noiz. Elkarrizketan pixkanaka amaierara iristeko, galdetu nahiko nizukela, Maria Jose, ea nutrizio eta dietetika plaza hauek betez gero Osakidetzan zein zerbitzu jasoko luketen gaixo edo pazienteek? Pazientearen arreta hobetzea kasu askotan gertatuko litzateke, kimioterapiarekin tratamenduan dauden pazienteak, giltxurronetako patologiarekin, diabetesarekin, bihotzekoa izan dutenak, alergia duten aurrak, zerrenda izugarria da, oso handia. Eta gero hau, lehen mailako arretatik gaixotasunen prebentzioaz ez hitz egiteagatik. Eta gero bestalde, oso garrantzitsua da adieraztea, arreta horrek pazientearen bizi kalitatea hobetzeaz gain, aurrezpen ekonomiko handia dakarrela. Bueno, nik uste dut nahiko argi ez, gelditu dela badagoela hor behar bat, hutsune bat eta erantzun falta bat, azkeneko galdera moduan, galdetu nahiko nizuke pixka bat, guk edo entzulek nola lagundu dezaketen hontan edo zer egin dezaketen beren aldetxoa jartzeko. Entzulei eskaera bat egitea gustatuko litzaidake. Osasun arazoren bat dutenean eta Osakidetzan elikaduran aldaketaren bat egin behar dutela esaten dietenean, edo zejan behar duten esaten dietenean, pazientea arretarako sailera joan daitezela eta keja bat jar dezatela idatziz, dietista nutrizionista batek arreta eman diezaien eskatuz. Eta gero, bestalde, kontsulta pribatu batera joaten direnean,
arreta hori eman dien pertsonak edo profesionalak titulazio egokia duela ziurta dezatela, hau da, nutrizioko diplomatura edo unibertsitate gradua. Eskerrik asko, hau guztia azaltzeagatik, nahiko argi esango nuke gelditu dela, naiz eta zuek informazio gutxi izan, zuek duzuen informazio hori gurekin banatzea eskertzen dizuegu eta ea laister erantzunen bat jasotzen duzuen. Uartzirako antza, dan horbira, etxai bakar, ez naizena. Ote naiz ni azkenean, edo bilakatzen horrela, pentsatzen dudanean. Entzuleo goizeko mekak eta 48 minutu dira dietista nutrizionisten elkargo ofizialeko kidearekin aritu garazianeko minutuetan eta hain zuzen ere ulertzen saiatzen euren aldarrikapenak eta euren beharrak nondik nora eta eurenak bezain gure ere badiren aldarrikapen eta behar horiek, baina gai txolina hauetan, inozo hauetan, ez dakit eskasa hauetan ere, murgildu behar dugu azken minutu hauetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Koloretako ametsak ez nanagoenean, eta ezin loak hartu gaua iristen denean. Saltoka hasita egan egiteko gogoa, nire bihotza taupaka ailetzera doa. Kontatu dizuegu gaur patata tortillaren mundu eguna dela, eta guk ez da bai dasko dauzkagula honen inguruan egiteko, ze patata tortillaren inguruan ez da bakarrik tipula bai ala ez, da piperrik bai ala ez, baratxuria bai ala ez, tortilla patata nola baite adreilua bezain lehor edota hortxe gorringoa daiola gustatzen zaizuen, patata tortilla egiterakoan patata egosi egiten duzuen lehenago eta gero frigitu, hori badarrez eta mota bat, patatak finak edo dadoak egiten dituzuen, hemen joku asko dago. Venga, galdera ronda azkar bat egingo dut, ezker eskubi hariko gara, Xabi Arrieta lehen gurekin izan zara gaur? Ez da, eta zueneko ere ez. Egunon bioi. Egunon bai. Entzuleo, gementxe da biltza bueltaka eta zera. Ezker eskubi, tipula bai ala ez? Jaten de tipularekin ez. Nahiago duzu tipularekin bai ala ez? Ez. Ez tare. Nik bai. Bai. Eneko, sondo, eske nun gutxiago espero. Tipulaz gain beste zerbait bai eta zer da galdera? Osa, bai, tipula botatzen bazaio, ja berdin zait, baratxuria piperra ere. Berdea, mesedez, eskeleno ez dakitzen izan den gorria esan gorria ere, nik uste ondo, Gainera, nik onartu barraukat, nire tortilla guztokoenetarikoa izango litzakela piper gorriarekin, nahi guztu. Epa, hemen, Jatekotan piper gorria, pixkat, aparte egin daula sartaian bere saltxatxoarekin, eta hor gehituta, baina tortilla barruan, ez. Xabi da virgen zalea. Radikal. Bai, patata eta rautza. Jasta. Eta galdera bat, zure etxean denak dira zure hildo berekoak, edo familia bazkarietan eta zuri berezia egin behar zitzaizun tortilla patata? Ez, nik tipulakin iteko bada, ez balma nere etxea jatet. Ados. Ez daukat arazoik. Baina nere etxean, denokea radikal, Epa! tortilla patata da arrautza patata. Ez dauka gehiago. Bestela, tortilla patata tipulakin, gure etxean. Vale, ados, ulertzen dute zuen kontzeptua. Bueno, goza batekin gustora nago.
Da, naiz eta ez duzen ulertu bizitzan ezer, behintzat ez duzue beste tortilla bat eginarazten inguruko inorri, ez duzue eginarazten beste tortilla bat tipulari gabe jateko. Nivel hortaz garitxi. Osondo. Baina, claro, neko gimen meloi bat. Piperra, piper gorria, claro, eta aragi arrasto batzukin eta ja trapuzarra egiten duzu. Trapuzarra ezagutzen duzu? Bai. Ez. Nik ez. Ez dakiz zerra egiten duzun trapuzarra. Trapuzarra tortilla bat soberakinekin. Bueno. Eta hor, batzutan izan dezake, patatarik gabeko tortillari izan daiteke trapuzarra, bai. Baina, patata balin badu, piper gorria badu, nik porrua ere adibidez, gustora jartzen dio tortilla, patata tortillari porru pixka bat, hortxe dago mugan, baina, bai, orokorren. Ja, nahi detenean izatea patata tortilla, ja ez dena patata tortilla, eta berdin du zer den irugiarra hola dadotan gazta pixkatekin ere. Epa, hori ja. Ez dut ulertzen Juneren kontu hau. Da, edo dena, edo ezerrez. Niretzat patata tortilla da tipula gabe. Esan duen bezala, Xabik, patata tortilla da tipula gabe. Gero ja patata tortillari zegeitu nahi diozun, aurrera, oso ondo, piper gorria izan ezik. Baina ez detik ez piper gorria. Eta orduan ez diozu patata tortilla deitzen. Ez tortilla ez dakiz egin. Tortilla, vale. Tortilla tipularekin adibidez. Patata tortilla tipularekin. Vale, patata tortilla, izen horrekin, soilik, Netza da patata tortilla hau. Arrautza? Ez da intzaia. Patata? Eta gatza, eta ez sartu. Eta olio pixkat. Bai. Baina gatza dauka. Bueno, nik emango dizuet truko bat. Tortilla gatzarekin. Orduan, patata frigituak gatzakin jatituzu. Nik tipularekin ez daukat arazorik. Ez dituzu patata frigituak jaten. Nik ez arazorik ez daukat. Bai, tipularekin arazoa daukat. Baina ikertatzea beste 14.000 platerekin baita. Zuk esaten duzu plater nagusia eta gero gehigarri horiek ez dituzu esaten. Zuk adibidez, joaten zarenean, ezakit, bazkaltzea kanpora, ze eskatzen duzu? Eskalopearen plater kombinatua. Plater kombinatu hortan sartzen dira, patatak, plater kombinatua, izenan dago. Barka iazue, beste azalpen hobe bat emango dizuet. Batxurizopa eskatzen duzuenean. Batxurizopa ogiarekin eskatzen duzue. Artaburu horiek. Ez eskatzen. Ez eskatzen, bale. Eski, hor ari zarete, bizitzan galduta zabiltzate. Eta eskatzen bat zu patata tortilla taberna batean, eta ogi pusketa bat jartzen dizute, esaten duzu, ogi pusketa hori kendu. Hau ez da, patata tortilla ogiarekin, ez, edo eskalopeari ogi birrindua ez jartzea eskatu. Beste pieza bat da. Da patata tortilla eta ogia. Goiurik ere adibide txarba jarri du. Ari zarete biak nahiko gaizki. Zuk eskatze balin baduzu, esan dut batxurizopat, marmitako batek zer dauka? Baina marmitako bat da. Bero osagaia ditu, patata tortilla da, arrautza eta tortilla, gatzapixkat, obviamente, ez dela ez dauka zaporea, zerrek bizitza hontan. Ulertzen dut, Zuen postura berez. Zentzua auka. Zuruk tabernan esatezunean, patata tortilla, esan dizute, baina tipula auka. Abixatu iteute. Bai, bakizu zagetik abixatzeuten? Zue bezalako jendilla dagoelako mundutik. Bueno, ez baina bakizute bizitzen. Me barkatu, patata tortillak tipularik ez izatea da, ez dakit, Deretzat da menu infantil. Bai. Abestia. Bai, pixka, bai. Da, txikitan buruan sartu zaizu. Txikitan buruan sartu zaizu. Tipulak ez dakit zer aldatuko duela zure platerra, eta orduan esaten duzu, tipulari gabe. Pixkat hori da. Bueno. Menu infantil. Menu infantil. Moda hau nobedadek jartza janariai. Inoiz izazki gustatu. Zuek Valentzian jaio izan bazinate, paeiarekin izango zinetek. Eskuak ondoratu, ez gaitezen ondoratu, ta eskuak ondoratu. En fin, nik uste gauzak garbi geratu direla, badago hemen jendea, bizitzan okerda diena eta listo. Baina, nik beste mundua dago hemen, tortilla hori lehorra baino lehorrago, pixkat mazakote, pixkat norbaiti aurpegira bota da dumba mine egingo luken horitakoa, edo daiola. Ez da daiola. Xabi mazakote, Xabi da mazakote. Urrengo egunekoa, hobena. Berotu gabe, hotza? Baina orduan mazakote xamarra, ez? Bai. Hotza mazakote ulertzen dut lotura hori. Baina momentuan egin da balin bada, daiola. Eta daiola egiteko June, trukoa? Gutxin. Ez, gorringo bi gehitu. Zuek nola egiten duzu? Gehiago gehitze dituzu? Bai. Arrautzak baino?
Bai, zuek proportzionola egiten duzu. Nik ez patata txiki xamarra balin bada, 6 patata, 6 arrautz izango zen logika bat, ez? Gutxo era. Ba, horri, 2 gorringo gehitu. Eta, beste truko bat, daiola... Barkatu eta tipula? Tipula, zalantzari, baina eski tipula implizito dago. Ez eso? Patatar ez dut esan. Gatza ez da. Bai, esan dut. 6 arrautz. Behin, patata eginda dagoela, bere olio eta bere tipularekin, ja pixkate osatuta dago, patata hori, bol batean, arrautzarekin nahasten utzi 15 minutuz. Hori da oso garrantzitsua. Eta, nahasterako orduan ere, guk, ez da, nik uste txikitan ikasi genula arrautza irabiatzen batitzen, ez da, pla, eta gero geratzen hor likido. Ez, arrautza egin behar dira, nahastu, baino ez irabiatu. Egitu lertzen dira zuen. Baria bat balin baduzue, nahastu, pixka baino, gera dadila heterogeneo xamar, gorringoa eta zuringoa, pixka nahastu da, baina oraindik badu ezati batzuk naranjauak daudenak, eta hor dago puntua. Bazpare, galdera bat iritsi zaigu, dela Xabi, urrengo eguneko tortilla den goizeko 6 parrandatik bueltan. Ez, beranduago. Goizeko 6 parrandatik, lentejotzak ere ondo sartzen dira, barkai. Nik ez daukatu horre asko esateko, baina ni guztiaren zale. Bale, minutu terdi falta zaigu gaurko saioa agurtzeko, ez dakit ez da bai askoz gehiorako ematen digun margena. Goiuri? Nik ez dago. Hemen, benetan, ez da bakarra egongo litzake, eta izango litzake orain esaten badidazue, supermerkatuko patata tortilla prekozinatu hori goxoa daudela. Hor, nire muga... A ber, goxoak ez daude. Txarraz dago. Hori da, txarraz dago. Ondo jaiz, arrieta ondo jaiz. Baina hor dago, txarra egon edo ona egon. Bat da, aldajan, bai. Ona dago, txarra, ez. Eta badago, esango ez dudan, eta inoiz onartuko ez dudan, supermerkatu marka batek egiten du patata tortilla bat, txoixoa sartzen diona patata tortillan, bastante epic dagoena, tipiko mendian edo olako egoeretan jateko. Bakizu zertaz ari nahi zen, ez da, Xabi? Bai. Ados daude edo ez? Ez? Epa! Estipula eta ez da txoixoa ere. Tortilla patata. Joango gara orain, ez da? Orain txegoaz baserri tabernara patata tortilla jatera, Ainoak egiten duen patata tortilla jatera joango gara segitza. Entzuleo gubagoaz, guardiko amabiak bueltan ditugu, munduko, patata tortillaren mundu egun hau zoriontxo izan dadia zuen bizitzetan, eta goza ezazuela. Gubagoaz, June, Xabi, Eneko, Goiuri, agur. Ni entero ni medio, siguiendo el camino, pero no es... Bihar arte, entzuleok, zaindu. Siempre hay gente que se pierde, remontando el río arriba, contracorriente, y me duele verte, pero eso no mata, porque el dolor tira del corazón pa' que lata. Begui aquí chita, no sé si me quieres, quiero que me quieras, pero de mí no... Keep calm and bigarren kafea.